anain zarena kastiatatu zuen eskolan. Eskolan kastiatatu zienen, amak elzen bialdu zion bazkarie, bahorronak eta xoixoa eta olkie, eta itxeatorri zanen amak galdetu dio, aizu, ze muzkoa zion bazkarie eta xoixoa da, xoixoa, ni xoixoak ez da bilau, zeak maixuk, xoixoa eta jan, eta bestea eman. Bitor eta Fermin Zukia anaien testigantzak biltzen ari dira Ordizian, Aitzi Berrotegi eta Intzane Agirrebeña. Ahotsak.com proiektuko kide dira biak. Eibarko Badiar dugu Euskara Elkarteak orain urte batzuk martxan jarritako proiektua da hau, baina pixkanaka Euskal Herri osora zabaldu da. Oraingoz milatik gora elkarrezketa egin dituzte eta beren webgunean sailkatuta daude bideo, audio eta transkripzioak. Hasi ginen eskualde mailan. Lehendik proiektu askotarako zoazen inda grabazio pilo bat, eta hasi ginen batzen, lehendik zoazen grabazio zaharrak eta berriak itzen bideoz, eskualdeko herrietan hasi ginen, lehengo Bergaran, eta gero poliki-poliki eskualde osoan. Eta kontua izan zen, 2007an jaso gendu zen eskualdetik kanpoko hainbat grabazio, eta bestalde batetik gube genkazen beste grabazio batzuk Gipuzkoakoak, Gipuzkoako beste herri batutakoak, Beasain, Zarautz edo. Eta orduan proiektua ja Euskal Herri mailara zabaldu zen, eta holan izan zen, ibilbidea. Aurreko dantza itea bagizuna junitzeni Donostiko igeldoa. Andrea egin. Izkutu inorrek ez ikusteko? Pixka bai, zatik aurreneko trena hartu eta treneare bakutze betokitik jun ginen, trene jutatu ginen. Eta nik 30 urten ezken, eta neskak 25. Ahotsak.com webgunean memoria historikoa ere biltzen ari dira. Ahozko ondarea jasotzean, alderdi linguistikoaz gain, alderdi historiko zein etnografikoa ere jasotzen baitute. Nahi ez dezula ere baita, elkarrezketak egiten joatzen nahi, 60 urtetik gorako gizatean normalen, garai bateko kontu pila bat jasotu dira. Eta batzak gazoko zuen? Batza bai, batza eta soroa. Ez, saltzeko ez, baina ganauntzako jana hartoa eta... Azkenian herri bakoitzen beti egoten dira pertsona batzuk danok dakigunak, hau derrigorrez grabatu beharrekoa da, edo hori herri guztietan egoten da. Eta orduan udalak edo bertako jendeak laguntzen dau pertsona horrek aukeratzen. Eta gero adegintzen gara auzo guztietakoak izaten, kaletarrak eta baserritarrak, emakumezkoak eta gizonezkoak. Baina gauza bat, ni ez naiz gogoratzen, behin nire etxien esan zirik, juntzaiz jolastea. Geok alde inda. Horrek, alde inda bai, baina esan da... Baina nire ez izatea jolastea juteko, honi kontu jezu, eta nik gero arlatzen zen nura hartu, hautsena junta pelota jokau. Pentsezu, baina lanea... Nia zentzen zen duen bilatia.